danoi, dakizuen bezala gaur azaroak 25a emakumeen ganako indarkerbixan kontrako eguna da, eta nahi izan dugu gaur ba, kalea erten, eta egoera osalatu, ba, zoritxarrez gaur egun ere, mundu osoan ziar pasatzen dalako, eta gure herrixan, mutrikun ere azkenengo ikusi genuen bezala, kasu batzuk ere eman dira indarkerbixanak. Beraz, nahi genuen gaur mutrikun indiarra emateko, ba, gaur ere hemen txegatu. Beraz, ba, eskarrik asko batu zehaten da noi. Bestaldetikan, mutriguko emakumeak abixan taldetikan, azalako gota bostian inguruan dakaun egitaragoan berri eman gizuegu. Gaur egin dugu konzentrazioa eta urrengo ekimena izango da osteguna gilako eta zazpixan ataldeko zazpiretan udaletxian mozioa aurkeztuko dugu indarkeri xakasua zaratzeko. Eta ondoren, zazpitxerrietan, zabil kulturetxian, pelikula emanaldixa egongo da, txokolat, eta bertan, ba, pairatze, oza, irudikatzen da ebai, emakumeak kontrako indarkeria zela ematen da. Eta gero amaitzeko, abenduak bi martitzena atzaleko zeiretan, mai inguru bat egongo da zabil kulturetxian, Ibarko emakume batek esplikauko dugu, ba, bere bizipena ba, indarkerixan ingurukua. Bestalde eta amaitzeko mozioan inguruan pare bat argipen nahi duen, ba, gutxi gora bera ze bat sartu dugu mozioa eta zer nahi duen eskau udaletxia. Uste dugu mutrikun indarkeriazko kasuak prebenitzeko esku hartze programa bat behar beharrezkoa dela, etxean, kalean, edozein lekutan gerta daitezkeen indarkeriazko jokaerak emakumeen gutxiespeneko edo kontrolak eragindako ikuspegi ez berdin zaleak eragindakoak ekiditeko. Administrazioak hartu behar du beharrezkoa izan daitekeen neurri oro. Hori dela eta izan ere gure eskubidea delako honakoa exigitzen dugu. Salatzea, babesa eta bermea, pausuak ematera doan emakumeari, indarkeriarik ez dugu onartuko, horri informatiboa etxe guztietara zabaltzea, herriko hezkuntza batzorde bat osatzea, tailerrak ematea eta azkenik parekidetasun plana egiteko urratsak ematea. Beraz, eskerrik asko berriz ere urreo zehaten da noi, eta ostegunean atzaldeko zazpiretan konbidatuta uste da no, eta biharrezkoa ikusten dugu mozioa etortzea. Eta, bueno, amaitzeko nahi dugu esan... Andrezko firmatu duela. Bai, emakume taldiak konbuko bat dugu mozioa ere, beste eragile asko azkon babesa lortu deula eta honakoak dira erabili honek. Ba, azteko, Zabiel Eskulan taldia, nagusila, anai arte nagusixan biltokixa, arte eskolia, irakurle txokua, mutriku zero zabor, dantza taldia, goizeko izarra antzerkizaleak, goizeko izarra ikastetxeko irakasle eta langileak, goizeko izarra gurasoak, San Miguel ikastetxeko irakasle eta langileak, Putzaka kuadrilla, Naizunian kuadrilla, Mutrikuko gazte asanbladia eta Mutrikuko ernai. Buena. Eta hau esan da, bueno, eguenian ikusiko gea elkarta, eskerrik asko berriz ere.